Bueno, gaurko honetan EH Bilduk autogobernuaren inguruan bere hausnarketa berriz ere mahai gainean jarri nahi du. Lehengo egunean gure proposamena aurkeztu genunean argi eta garbi esaten genuen guretzat ze esan nahi zuen autogobernutaz hitz egitea. Badakigu askotan eta askorentzat autogobernuaz hitz egitea izaten dela elite politikoak parlamento batzuetan egiten dituzten etengabeko eztabaidak direla. Eta nolabait ere, eztabaida horiek herritarren interesen eta interes konkretuetatik urrunduta dauden eztabaida diela. Guk beste egunean esan genuen eta gaur errepikatu nahi dugu. Guretzat autogobernua hitz egitea da jendearen arazotaz hitz egitea. Eta arazo horiek konpontzeko ze tresnak behar ditugunaren inguruko eztabaida da autogobernuaren eztabaida. Eta horregatik berriro ere diogu, guretzat funtsezko eztabaida bat da. Ez da banderen eta ikurren arteko eztabaida bat, ez da eztabaida identitario bat, nahiz eta identitate nazionala hor egon, da jendeak dituen arazoei nola aurre egin eta hori era eraginkor batean egiteko ze tresna politiko, ze botere politiko behar dugun, hori da guretzat eztabaida. Kontestuari erreparatuta, bueno, guretzat oso nabarmena da eta kostatzen zaigu halako reflexio bat helaraztea jendeari, gu beti azpimarratu eta azpimarratzen dugu eszepzio egoera batean bizi garela Espainiar Estatuan, involuzio demokratiko baten kontestuan gaudela, 155 aplikatua, jendeak kartzelan, autonomiak mehatxupean, eta beraz, kontestu zehatz horretan hasi gera egiten berriz ere eztabaida hau. Eta guk berriz ere jendeari esan nahi duguna da, asko eta zorrotz erreparatu behar dugula kontestu honi. Eszepziozko kontestu batean gaude, involuzio demokratikoan eta deriba autoritarioa duan estatu baten aurrean gaudela. Eta hemengo kontestuari erreparatuta berriz ere orain eztabaida honen karira hainbat erreflexio atera direnez guk gauza batzuk ere bergogoratu nahi ditugu. Hemen hauteskunde autonomiko batzuk egon ziren eta hauteskunde autonomiko horietan alderdiek esan zuten ze pentsatzen zuten autogobernutaz. Eta hemen baginen hiru formazio politiko esaten genuenak Euskal Herria nazio bada eta Euskal Herriak erabakitzen eskubidea du. Alderdi politiko horiek bozketetan eguneko 63 kakotxi 61 atera genituen. Esaten dut hau, zeren eta askotan hitz egiten da gehiengo zabalak behar direla, gehiengo osoak behar direla, gehiengo ez dakit nola esan, oso nabarmenak izan behar direla. Bueno, ba, hemen hauteskunde batzuetan hiru alderdi, Eusko Alderdi Jeltzalea, EH Bildu eta Podemosek esan genuen, guk defendatzen dugu Euskal Herria nazio badela eta erabekitze eskubidea daukagula. Eta atera genituen botuetatik 163 kakots 61, parlamentariotik 166. Eta aratago junta eta ez du tramparik egin, porque batzutan PNV-ek esaten du independentista dela, baina egia da, kanpainan ez zuela hori esan, baina PNV eta EH Bilduren artean hemen 148 kakots 88 erreko botoak ditugu. Oda, gehiengo oso importanteare. Orduan, kontestu horretan guk beste egunean egiten genuen lehen gure proposamenen inguruko hausnarketa eta gaur gatoz esatera nola ikusten ditugun gehien bat Eusko Alderdi Jeltzaleak mahai gainean jasotako proposamena. Guk argiak ikusten dizkiogu eta ilunak ere bai, eta hau normala eta arrunta izan daiteke, ez? Argian nun ikusten ditugu, ba ikusten ditugu bere proposamenean badiela gauza batzuk ezker independentistak betidanik defendatu dituena jasotzen direla, ez? Eta, bueno, adibidez guk autonomiatik burujabetzara planteatzen dugu ibilbidea, autonomiatik estadura, eta Eusko Alderdi Jeltzaleak estadu hitza kontzeptu bera ere erabili egiten du bere proposamenean, eta gure ustez hori garrantzizkoa da. Are garrantzitsuagoa da esatea, harreman eredu aldatu behar dela. Guk, badakizute etengabean, eztabaida honetan esan dugula, hemen afera ez da kompetentzia buruz hitz egitea, hemen afera da harreman ereduari buruz hitz egitea. Eta hemen, Eusko Alderdi Jeltzaleak argi eta garbi esaten du, nahi duela harreman bilateral bat, berdintasunean oinarrituta, eta ez menpekoa. Ez menpekoa. Eta horrekin, azken finean, Eusko Alderdi Jeltzaleak onartzen duna da, orain arteko harreman eredua menpekoa izan dena, eta hori agerikoa da,
Ba, ikusi dugunez, azken egunetan frakinaren legearekin, ero 35 ordutako legearekin. Orduan, hori ere guretzat importantea da. Gu ere harreman ez menpeko baten aldekoak gara. Botere politikoaren inguruan, beraiek planteatzen duten botere kompetentziala ero kuantun kompetentzialaren inguruan baino, kualitatezko gauzak sartzen ditu. Hala nola, Euskal Lan harremanetarako esparrua bere egiten du. Eta baita ere seguridade sozial propioa, eta baita ere pentsio sistema propioa. Hauek izan dira Euskal Herrian, Euskal gehiengo sindikalak betidanik 95-tik ona defendatu duen errebendikazio bat guk beti gure egin duguna. Eta guretzat hori oso funtsezkoa da. Guretzat funtsezkoa da, zen eta orain gainera puri-purian dagoen gai baten inguruan, tresna politiko bat berreskuratu nahi du gauza bestera batetara egiteko. Galdetuko bagenieke Euskal Herrian, lau herrialdetan, pentsiodunei, zena jago duzu? Zure dirua Euskal Herrian gestionatzea, zure pentsio soldata Euskal Herrian finkatzea, ero nahiago dezu hori Madrilen egitea, 70.000 euro utxatik eraman dituztenak egitea, eta beraie jartzea zure soldata. Gu konbentzituta gaude, pentsiodunak lehenengo aukeraren aldekoak izango zirela. Hori da autogobernua hitz egitea, eta hori da buru jabetza hitz egitea. Guk gure erabakiak hemen hartzea. Eta beraz, posten gera, halako baditu beste batzuk ere, importantea diren, hezkuntzaren inguruan, eta bar, beste batzuk guretza flojotxoago direna, baina hori ere hor dago. Eta gero, baita ere, planteatzen du, nola baita ere, gure autogobernuan injerentziari gabeko berma batzorde bat sortu behar dela. Orduan, beraz, bide horretan guk, postu egiten gara zen, eta azkenean guk gure planteamentutan historikoki mantendu izan ditugun gauzak jasotzen dira. Baina ilunak ere ikusten ditugu, halako proposamen batean, ez? Iluna nun, guk uste dugu erabakitze eskubidea lausotu egiten dela. Lausotu egiten da. Eta guk gure proposamenean, berriro diot, guretzat ardaz zentral bada erabakitze eskubidea. Baina ez erabakitze eskubidea soilik erabakitzeko independentzia nahi dugun ero ez? Hori ere bai. Guk lau azepzio ematen genion erabakitze eskubideari. Hori, Euskal Lurraldeen arteko harremanak finkatzeko ere bai, hirugarren azepzioa zen berma bezala, kontemplatzen genuen erabakitze eskubidea. Berma ze zentzutan, ba bere garaian pase foralaren inguruan egiten zen halako mekanismo bat bezala. Eta laugarrena, guk esaten genuen, zer erabakitzeko, dena erabakitzeko. Politika publiko guztiak erabakitzeko. Ezin da hemen eskubide sozialek blindatu buru jabetzarik ez badago. Hain simplea da. Eta ikusiko dugu zer gertatu den 95 orduekin eta zer gertatu den frakinekin. Hemen dena blindatzeko buru jabetza behar da. Bigarrenik, guretzat kezka iturri ero gutxienez ilun bat ikusten dugu ere konsulta loteslea desagertu egin dela EAJ-aren proposamenagatik. Ez da guretzat kapritxo bat, gure ustez guk uste dugu hemen hiru probintzietan, kasu honetan, martxan jarri behar den prozesu parte hartzaile baten bidez, herri proiektu bat osatu behar dela. Eta Madrilera joan baino lehenago, herri babesa eduki behar duela. Eta guretzat horretan, konsulta oso importantea zen. Eta hirugarrenik, berma batzorden inguruan, Eusko Alderdi Jeltzalea kontemplatzen du, Tribunal Konstituzionalaren inguruko azpitribunal batek egin zezakela lan hori, guk hori ez dugu ikusten, guk ez dugu Tribunal Konstituzionala hori egiten ikusten, eta guk gauza bat plantatuko dugu argita garbi. Euskal Estadua eta Espainiar Estaduaren arteko komisio paritario bat martxan jartzea. Baina lata ere, guk gauza guzti hauek ikusita, kontestu ikusita eta bar, bueno, orain prozesu parte hartzaile bat martxan jarri behar da, eta gu horretan bolkatu ingo gera, eta guri ustez borondatea baldin badago hemen gehiengo oso baten babesarekin akordio bat lortu daiteke. Eta hori da gure borondatea, eta hori da gure xedea. Zeren eta lehengo egunean esaten genuen, eta gaur errepikatzen dugu. Akordiorik ez badago, gure ardura izango da. Ezingo dugu esan Madrilen ardura dela. Ardura hemen dago. Eta gehiengoak hemen daude. Eta hauteskundetan plantatutako programak guk defendetu genituen. Beraz, gure ustez, guzti horrekin, posible izan beharko litzateke akordio zabal bat eta oso sakona lortzea.